Kaixo, bosgarren eta seigarren mailako ikasleak. Bueno, badakizute bi blog sortu ditugu, zuen artean euskal musika trukatu ahal izan dezazuen. Horretarako zuen Gmail berrira sartu behar dezute eta olako gonbidapen bat jasoko dezute. Klikatu hemen eta azalduko zaizue beste orrialde bat, ez hau, baizik eta beste bat esaten duena, para acceder, para aceptar la invitación, klika aquí. Akiri ematen badiozute, ja blogean sartu ahal izango zerate. Hau da, bosgarren mailakoen bloga, eta hau izango litzateke seigarren mailakoena. Bosgarrenekoarekin hasiko gera. Orduan, nueva entradari eman behar diogu. Nueva entrada edo acceder. Kasu honetan, nueva entradari. Eta guk aukeratu dugu zea maiz. Orduan, tituloa jarriko dugu zea maiz. Bueno, orduan orain zerbait idatzi behar dugu. Blogean jarri dizuegu ere, link horietan badok informazioa berriaren informazioa. Orduan, egingo deguna da badokera joango era, eta hortikan informazio bat aukeratuko dugu. Nik korrika eta korrika ingo dut, baina zuek esan nahi dezutena bakarikan sartuko duzu. Beraz, kopiar eta blogea goaz, esan dudan bezala HTML-en eta pegarri ematen diogu. Orain, jar dezakegu kanta bat sar dezakegu. Orduan, egingo deguna da, hor ere, zuen blogean jarri dizuegu goear audioak. Hori da, orrialde bat, kanta pilo batekin. Orduan, goearren hemen zea maiz jarri ezkero, buskarri ematen diozute eta azalduko zaizkizue zea maizen kanta pilo bat. Hemen bi aukera, bueno, gehiago dauzkagu, baina kontutan izan hemen adibidez 20 daukazutenak konpartitu dezakezuela kantu hau. Baina guk blogerako beharko dugu bi aukera dauzkagu behira. Hau da bat, linka, elbidea, horri honen elbidea, guk kopiatu ingo dugu. Kontura zemazerate hemen gainean dagoen berdin-berdina da. Horrek esan nahi du edozein horri itxatxi dezakezuela zuen blogean. Orduan, gu joango era gure tripatara, eta fijatu zaitezte ze ingo dugun. Zea maiz jarriko dut, hori urdindu ingo dugu, selekzionatu ingo dugu, eta joango era enlazera. Enlazean urdinekoa ezabatu suprekin, eta xaguaren eskuinikoarekin itxatxiri emango diogu. Orduan, azeptarri ematen diogunean, zer gertatuko da? Gertatuko da, hor, elbide horretara joan ahal izango garela. Bueno, hemen dauzkagu egin ditugun sarrerak, berblogi ematen diogu, eta hemen dago zea maiz, sartu guen informazioa, eta hemen klikatu ezkero horrialde horretara joango era. Baina nik nahi dudana da guain da kantu hori zuek eskaintzea nahi duten nahi. Orduan, desagertu zaigu, orduan berriro sartu beharko dugu gure ezean. Euskal musika hemen klikatzen badezute, ikusten dezute berriro sartzen gerala. Eta ingo deguna da, lehengo sarreran sartuko dut zerbait. Berria izan ziteken, baina nik lehengoan, orduan, editarri emango diot. Orduan, editarri ematen diot, eta azalduko zait, lehengo berdin-berdina. Orduan, kontuz ezabatu gabe, eta orain berriro joango gara goearrera, eta kopietuko deguna ez da izango hori. Baizik eta hau. Batzutan, navegadore honek arazoak ematen ditu, beira, hemen utzi dit. Orduan, kopiatu egin behar dut, joan behar dut berriro blogaren tripatara, eta hemen itxatxiri emango diot. Beti HTML gogoratu zaitezte. Eta orain, aktualizarri ematen badiogu, joango era gure blogera, eta ikusiko dezute nola kantu hori azalduko zaigun. Hemen, reproduktorea Marizulon azaltzen zen bezala. Eta klikatzen badugu, entzun dezakegu. Oso ondo. Bueno, orduan, orain egingo deguna da, beste sarrera bat egingo dugu. Eta orain bideo bat sartuko dugu. Bideo bat sartzeko, berriro zea maiz jarriko dut, zea maiz, eta bideo bat sartzeko, beti gogoratu HTML-erekin, zein behar dut, YouTubera joango naiz, nila sartu naiz, eta hemen linka kopiatu dezaket, baina niri insertar hau interesatzen zait. Orduan, hemen azalduko zait kode bat. Hori da kopiatu behar dudana. Kopiatzen dut, eta blogera noa. Blogaren barrua joaten baldima naiz, hemen geunden, pegatzeari ematen diogu, eta hor, hau ikusten dezuten hori, bideoa da. Orduan, publikarri. Ez dizut esan, importante, etiketas. Etiketa jartzea komenigarria da. Zeren eta gauza asko sartzen ditugunean, orduan, ordenatuta izango ditugu. Hau da, zea maizen kanta guztiak azalduko dira, eta bar, eta bar. Orduan, finalizado ematen diogu, publikarri ematen diogu, eta blogera joaten baldin bagera, ikusiko dezute nola, hain simple, besterik gabe hemen zea maizen bideoa azaltzen zaigu. Beraz, ikusi dezute, zea maizen informazioa bidali dezute, audioa eta nahi izan ezkero, hemen linka, adibidez informazio gehiago bidaltzeko,
eta bideoa sartu ditugu. Bukatzeko bakarrikan kontutan izan Nueva Antarradari emango diot, baina ez du nahi berri baizik eta kudeatu nahi dut lehendikan daukadana. Adibidez, eske, irtera, sartu dudan hau ez zait interesatzen. Klikatzen du, selezionatzen dut, eta suprimir ematen diot. Orduan, aceptar, eta hori desagertu egin zait. Beraz, zuek sartzen dituzuen gauzak, besteenak ez, baina zuenak ezabatu ditzakezue. Suprimir emanaz, edo editatu, aldatu ditzakezue. Eta, bueno, hauxe da garrantzitsuena, 6. mailakoen bloga hauxe dezue, eta besterik gabe, hasi lanean.